7 orduak izan, ordiziarri bereziki mila esker denon artean gure herriek bideaz begira ezaten lortu dugulako. Venga, va. Venga, va. Ikapaztea Gokargaizen eskutik bere saria jasota. Gizonezkoen adira bazain aurrandero birarentzat ere txalo zaparra da. Eta sartxaleko lehen orduan, bostetan frogoni asera eman diogunean, hortxe dira, iruditan, jo garaian afizionatu maietan muginen elkartu taldearekin eta gero profesional mailan ere baina beste talde desberdinetan. Gaur berriro aintzineko horregiago gaudie. Nola